bakoitzak jaiotzen denetik pardelak uzten dituen arte 6.000 pardeletik gora erabiliko ditu. Udalerriek sortzen duten zaborraren 10% dira pardelak, eta 200 urtetik 500 behar dituzte desegiten. Haur bakoitzeko 1.400 euro inguru gastatzen da erabili eta botatzeko pardeletan. Pixoiale ekologikoak erabilita berriz, 550 euro aurrezten dira. Umetan pixoialak erabili dituenak gogoratuko du kotoia zein leuna zen egungo pardelekin alderatuta. Aiton amonak ordea konturatuko dira egungo pixoialak ez direla ordukoak. Diseinu eta material berri esker hezetasuna primeran eusten dute eta oso errazak dira jartzeko. Don't worry, be happy. Don't worry. Be happy. Pixoialdenek sistema bera dute. Likidoak xurgatzeko oihal bat eta hezetasuna ez kanporatzeko oihala hurbiltzen duen forroa. Hortik aurrera 11 modelo daude. Be happy. Eguneroko bizitzan pixoial ekologikoak erabiltzeko 20 eta 36 artean beharko dituzu. Sistema oso erresa da. Erabilitako pixoialei kaka komunetik bera bota, arropa garbitzeko erabiltzen den zepilu batekin zikin handienak kendu eta kubo batean jarri uretan beratzen. Nahikoak pilatzen diranean, garbigailuan sartu, lehortu eta berriro prest dituzu erabiltzeko. I give you my phone number. When you worry, call me. I make you happy. Pixoialek adin guztietarako balio dute. Neurrira egokitzeko botoi eta belkorra dituzte eta beraz behin erosita betiko dituzu. Ain't got no cash, ain't got no style, ain't got no gal to make you smile, but don't worry, be happy. 'Cause when you worry, your face will frown, and that will bring everybody down. So don't worry, be happy.